This court is built for Africa and for thugs like Putin, was what one senior leader. Xake partida mugimendua etxe zuria berere mugiarazi duena, kasu honetan izozkiri gabe. Let me be clear. Contrary to allegations against Israel made by the International Court of Justice. Izan ere, Giza Eskubideen Auzitegiaren erabaki aukera horren ostean, hainbat estatuk Palestina estatu aitortzeko asmoa iragarri dute eta Israelek dio ez dela ez berri ona izango hori bakearentzat, zer esan nahi ote dute guztionekin. Tira, ikasleek ez dute amore ematen, ikusi bestela, graduazio ekitaldiak ze mailatara heltzen ari diren. Been repeating for the last 75. The Nakba never ended, the colonizer lied. If students' intents posted on the lawn, occupying the quad is really against the law. And a reason to call in the police and their squad. Where does genocide land in your definition, huh? Destroying every college in Gaza and every mosque. Pushing everyone into Rafah and dropping bombs. The blood is on your hands, Biden, we can see it all. And fuck no, I'm not voting for you in the fall. Ez eguez girorik falta eta gaurko lerreburu nagusien artean da Espainiak, Norvegiak eta Irlandako Errepublikak Palestina estatu gisa aitortzeko egiten hasia duten bideo hori. Urrats garrantzitsua erantzuna ere beralakoa etorri dena noski. Israelek dio bakearen bidean atzera egitea izango dela hau. Bakea zer den zehaztu beharko luke edonola ere Israelek. Tira, gauzak honela, enbaxaden festa ere hasi da eta besteak beste, 3 estatu hauetako enbaxadetako erretiroa iragarri du Israelgo estatuak. Ikusi duzuen bezalaxe atarikoan, Giza Eskubideen Auzitegian mahai gainean da, Netanyauren atxilotze agindu hori gauzatuko ote den ala ez, eta lehen urratsak, lehen mugimenduak, urduritasuna edota honezkero xake partidan norberak bere posizioa argi eta garbi, Bidenek berak alaxe esan baitu, uzteko argia izaten tira, argiagoa ezin zuen izan. Actors and badges protecting property in a system that was designed by white supremacy. But the people are in the streets. You could pay off Meta, you can't pay off me. Politicians who serve by any means, APAC, Kufi, and all the companies. You see, we sell fear around the land of the free, but this generation here is about to cut the strings. You could ban TikTok, take us out the algorithm, but it's too late. We've seen the truth, we bear witness. Seen the rubble, the buildings, the mothers and the children, and all the men that you murdered, and then we see how you spin it. Who gets the right to defend and who gets the right of resistance? It's always been about dollars and the color of your pigment. But white supremacy is finally on blast, screaming free Palestine to their home at last. We see the lies and claiming it's anti-Semitic to be anti-Zionist. I seen Jewish brothers and sisters out there and riding in solidarity and screaming free Palestine, with them organizing and learning and finally cutting ties with the state that's gotta rely on apartheid system to uphold and occupy.
Palestinako auziari helduko diogu beste egun batez, ezin baita inondik inora ahaztu ez delako ez toki zehatz bati lotutako auzia, lurralde okupatu zehatz bati lotutako auzia, baizik eta mendebaldea, ekialdea, planeta, geopolitika erdigunean jarri duen auzia baita zalantzari gabe. Eta bide horretan, azken orduotan ikusi ditugu besteak beste, alfombra gorrian irudiotan ikusi ahal izango duzuen bezala, Kate Blanchett bera, ez da bakarra, eta zinemagintzan, musikagintzan, kulturgintzan, mundu mailan gero eta gehiago dira genozidio honi stop egiteko eskatuaz, eta Palestinako estatuari aitortza egiten hasiak direnak. Ez dira ez beraz, Europa aldeko 3 estatu izango bakarrak, datozen asteetan ere ikusiko baita halako ekimenen gehiagorik. Tira, gauzak honela erakutsi dizuegu, akademia, ikasleak, zer nolako protestak gero eta irudimentsuagoak eta etxe zuria atakan jar dezaketenak ikusi, Yaleko Unibertsitateko ikasleek zer egin duten, beste hainbat unibertsitaten bezalaxe, graduazio ekitaldian. Hogeita 15.000 hildako, honezkero baina, eta azken orduotan, zifra goraka egiten ari da, Israelek mehatxu ere egin du, estatu gisa aitortzen baute Palestina, bakera biden atzera pauso ere izango dela. Akaso baten batek esango du, berandu datorren aitortza dela, Palestinako estatuarena, Israelgo okupazioak honezkero Gaza bera deuseztu egingo duelako, baina akaso aurrera begira helduleku baliagarria eta premiazkoa eta itxaropena zabalik utz dizaiekena izango da estatuaren aitortza, mendebaldeko potentzia nagusi zenbaitzuren aldetik behintzat. Anera Zabal, nola ikusten duzu auzia? Bueno, egia da, Kate Blanchetten agerraldia oso simbolikoa dela eta askok pentsa dezaketela berandu datorrela. Baina pentsa dezagun aldi berean, Hollywoodeko zenbat izarrek egin dituzten delako adierazpen simbolikoak, ia inork, ez? Orduan bai simbolikoa da, baina nik uste dut gero eta argiago uzten duela ina handi batean, Israel poliki-poliki nazioartean isolatzen ari dela. Eta nolabait, estatu paria bat bilakatzeko bide horretan dagoela. Bide horretan hain zuzen ere, deigarriak izan dira, egunotan giza eskubideen auzitegiak berak izan dezaken, mahai gainean izan dezaken, erabaki garrantzitsu horren lehen urratsa. Atxilotze aginduan, Netan Jaurena, beste hainbat buruzagirekin batera, baita Hamaseko ordezkari batzuk baita ere, bide horretan deigarriak izan dira, etxe zuriak berak zenolako erreakzioan esan dituenak, besteak beste, Bidenek lehen esan dizuegu, oraingo honetan ez da izozki askoan atera, gaiari buruz hizketan argi hitz egiteko aukera emateko eskatu du, birritan gainera, goazen lehenengo ikustera. Let me be clear. We reject the ICC's application for arrest warrants against Israeli leaders. Whatever these warrants may imply, there is no equivalence between Israel and Hamas. Ez da behin bakarrik izan gainera, utziazue argia izaten, berretsi dezadan etxe zuriak babes oso ematen diola Israeli hildakoak eta hildakoak streaming bidez ikusten ari bagara ere. But let me be clear. Contrary to allegations against Israel made by the International Court of Justice, what's happening is not genocide. Lindsey Graham senatariari Ameriketako Estatu Batuetan entzun diogu, gainera, sareetan aurki dezakezue, argi biltzeko, etxe zuria zergatik jarri dain urduri. Besteak beste, akaso hurrengoak eurak ezote dira izango pekatua ote dago alfombra honen azpian. Tira, argi hitz egin duena, fiskala bera izan da, eta izena bizenak emanez baditu ere, akaso adierazpen hauek entzun da, zerrendatxo bat egiten hasi daitezke, ezta? Nork esan ote dio giza eskubideen auzitegiko fiskalari ez emateko halako urratsik, auzitegi hori tresna hutsa dela, ez dela benetako giza eskubideen auzitegia, soilik mendebaldeko edota etxe zuriaren aurkari diren horien aurka egiteko. And of course I've had some elected leaders speak to me and be very blunt. This court is built for Africa
and for thugs like Putin, was what one senior leader told me. We don't view it like that. This court is the legacy of Nuremberg. This court is a sad indictment of humanity. Beno, nik uste dut oroar nazioarteko zigor auzitegiaren izena zikintzeko kanpaina baten baitan gaudela. Ez bakarrik Israelen partetik, baita nazioarteko komunitateko beste hainbat liderren aldetik ere, nolabait Txinaren eta Rusiaren interesentzat lan egiten dutela aldarrikatuz, eta hau nolabait ikusi izan dugu gerra ziren momentutik, ez da Israeli kritika egiten dioten guztien ospea edo izena zikintzeko estrategia antolatu bat dagoela, eta hau beste adibide bat besterik ez da. Eta egoera honen baitan, hauteskunde europarrak, supremazismoa, eskuin muturra, oldartze bidean, Israelo estatuaren jarduna horren adibide gordinena zaigu, baina Europako ganbera berrituko den horretan, hainbat estatu badirudi nahi eta ezin batean edota halako krisi existentzialean ere murgiltzen ari direla. Horren adibide, besteak beste, Alemania bera, Scholzen gobernuak zer egingo ote du. Halako motxila dute, holokaustoaren errelatuarekin, zirkinik ezin egin, Europak aurran dituen erronka hilala biziko hauen aurrean? Bueno, dagoeneko hilabeteak daramazkigu esaten Alemaniak erridikulo egiten duela Gazako sarraskia zenetik. Eta testuinguru horretan ikusten ari garena da, eta batez ere Europako hauteskundeen atarian, oso galduta sentitzen dela. Alde batetik ezkerra ez delako gai izaten ari honi irtenbide bat emateko, ikusi behar dugu nola jokatu duten Alemaniako talde antifaxista askok, adibidez San Pauli Hamburgon, Israeli babesa erakusten, eta nola horrek apurketa bat eragin duen Europa mailako beste hainbat talde antifaxistekin, eta beste aldi batean, beste alde batean ikusten ari garena da eskuin muturraren goraka da. Eta eskuin muturrarekin gertatzen dena da zerbait oso kuriosoa, eta da antisemitak direla, baina aldi berean sionistak. Eta formula horri eusten diote kanpaina horretan. Ez bakarrik Alemaniarentzeko alternatiba talde ultraeskuindarrak, baita Marine Le Penek edo Salvinik Italian. Eta testuinguru horretan alderdi demokratikoentzako ez da batere une interesgarria, eta nik esango nuke oso arduragarria dela hemen Alemanian gertatzen ari dena. Ane Irazabal Hamburgotik mila esker, laster batean berriz ere izango zara geuren, eskerrik asko. Y empieza a decir que, no sé, que usted, señor Feijóo, tiene connivencias con el narcotráfico por hacerse fotos con un narco hace 15 años. ¿Qué hubiera pasado? ¿Qué hubiera pasado? Porque es exactamente, casi exactamente, lo que sucedió el otro día. Badakizu aktualitate politikoa bereziki ikututa dagoela, azken egunotan anarkokapitalismoa bezalako kontzeptuak entzun ditugu, baina ultraliberalak eta eskuin muturrak hainbat eta hainbat espazio euren ganatzeko ariketa sutsua darabilte, eta gertuan hori bizi izan dugu sare sozialetan zer esanik ez. Milei buruz hitz egingo dizuegu segida, baina aurretik beste adibide bat, sare sozialetan norbanakoaren eta individualismoaren ariketarik muturrekoenak ere modako jartzen ari direla, hain modako arriskutsu ere bilakatzen ari direla. Egunotan, bolo-bolo dabil esate baterako, sare sozialetako finantza influencer edota sasi guru batek egin duen topaketa, eta sistemak hauetxek dira, izan ezazu osasuna, izan gihar handiak eta ondokoa akaberan edo hiltzorean baldin badago ere, segi ezazu aurrera, piramidean gora egitea delako bizitza honetako erronka eta zoriontasuna. Balako estampak ikusita, Milei bera ere entzunda, zer esango dizuegu ba?
lasaitasun zertxobait ere eragin digu Aita Santuak, eta ez dezala aurrekari gisa balio programa honetan, baina tira, ikusita gauzak nola dauden, badirudi sare sozialetan eta hedabideetan nagusi diren izen potolo eta izen propio guzti horiek eskuin muturretik indartzen ari zaizkigunak direla, eta akaso Ukrainako gerraren aurka eta Palestinako estatuaren aitortzaren aldeko agertzen diren bestelako buruzagiak, honezkero satanizatzen. Mileik berak ere esaten zuen gaiztakeriaren ordezkari dela, une honetan Vatikanoko burua, tira, zer esango ote luke Maradonak bizirik egonda, zer esango ote luke edo zer esan ote dio Mileiri Vatikanoko buruak, Aita Santuak? No soy comunista, como dicen algunos, ¿no? Mesías hubo uno solo que nos salvó a todos. Los demás son todos payasos de mesianismo. Il Tribunale Costituzionale sua decisione ha possibilitato che il Batasuni questo carnavale il mio Paciocchista desenfrenato Caricano Caricano. Eta ikusi duzu, hemeroteka harakatu dugula YouTube kanalean, Euskara Okean aurkitu dugu, bakizue iturria aipatzea garrantzitsua dela, baina esango dizuegu, Espainiar hedabide talde batek manipulatutako bideoa izan zela. Urte batzuk atzera eginda, akaso, gaur egun ohiko kontuak dira, sare sozialak, memegintza eta bertabar, orain urte batzuk baina etzen hain ohikoa, eta honezkero halako makineriek martxan jarri izanaren lekuko da, hain zuzen ere doinu hau, sintonia hau, aurrenekoz ezker independentistak Euskal Herrian esango dugu. Foru mailako edota erkide mailako erakunde garrantzitsuetan boterea eskuratu zuenekoa. Batzurentzako munduaren akabera abestiak modu bihurrian hala deskribatzen du, eta ez pentsa, gauzak ere ez dira gehiegi aldatu edo nola ere. Badakizue hemeroteka lan itzela egiten ari dela garagunkaria, naiz agerkari digitala, eta artefaktua deritzon atalean aurkituko dituzue gaur, nortzuk? Martin Garitano eta Juan Carlos Izagirre. Eta bertigoa, urrengo goizetik aurrera zelan demokrat kudeatuko gendun, pakete handi hori ez, baina nik uste emozioa. Nik uste gogoratzen ginala ere, 40.000 pertsona zeudela hor, ezin izan zutenak aurkeztu, horretik egon dela gu hor. Zorabioa bertigoa aipatu duzu. Eta bai, halako nostalgia puntu ere, mandiarik eta hogeiterakoan bi mandatariei, bata Gipuzkoako presidente edo lehendakari goizetik gauera eta beste berriz Donostiako buruzagi. Tira, pasarte hauek gogoan dituztela elkarrizketa egin diete, elkarrekin daudela, eta gogoan hartu dute besteak beste, garai hartan, duela urte batzuk honezkero, halako jauzi kualitatibo bat gertatu izanak, bere arrastoa eta bere uztare ekarri duela. Akaso, lehengo akatsak ez errepikatzeko irakaspena batetik eta bestetik egindako lan onaren emaitza eta harrotasun duin hori baita ere. Egia esan da, bikote ederra egin zuten eta elkarrizketa honetan, Alexek ekarri dizkizuegu, bikote ederra egiten segitzen dutelako, etorkizunari begira eta batez ere Garitano jaunari dagokionean belaunaldi berri begira erretiroa hartuta. Zintzotasunez, gertutasunetik, eta garrentasun osoarekin eta herritarrekin bat eginez. Eta nik uste denborarekin hori lortu genula. Baina gau hortan, emozioa bai, desde luego, bertigoa izugarria, Martin. Bertigoa bai, eta jakinda norberaren bizitza ere erabat aldatu azala. Egun hartan, berriro ere batagitu agintuzten bezala, ez? Lehenengo pauso izan zen, akaso traketxena berria ginelako, oraingoek esperientzia gehiago dauke, eta gauzak aurrera joaz eta bide horretan lehenengo pausoa ematearen harrotasuna ere badaukagu, ez? Ni uste ate bat irik izala eta demostratu genuela politika beste modu bat egin daitekela eta jendea poliki kontuatu dela. Ordun hasi ginen egiten jarraitu dela urte guzti hauetan hainbat udal eta
lekuetan, eta, bueno, horratik gaude orain hain ondo momentu honetan, ez? Tampoco sea la fama, la tierra se queda y la vida se apaga. No creo en el amor, tampoco en tu mirada. Tienes cara de buena, pero yo sé que eres, ay. Bai, aurpegi jatorra badugu, baina gaiztakeriarik itzaigu falta. Ez dakit nongo gaztetxekoak izan daitezken hauek, baina ez dakit iruindarrak izan ote daitezken. Alderdi Popularrak kexu da, eta kexa gainera berehalakoan plazaratu du, izan ere, Bart arratsean eman zen argitara, aurtengo San Ferminetan izango den musika kartelarena, 80 minutu behar izan zituen Alderdi Popularrak esateko Asironek gaztetxe bilakatu nahi duela Iruñeko plaza nagusi eta garrantzitsuena den hori. Tira, harakatu ezazue eta iruditu zegun nafarrak direla talde gehienak. Ez dakit, nongoak direla uste ote duen, gaztetxe bateko direla esaterako antartean, besteak beste, Gorka Urbizu eta La Casa Azul bezalako talde hau. Tira, zer dio Asironek gauzak garrantzitsuak dira, eta San Ferminetan iruindar guztien alkate izango ote da. Hau ondo egiten ez baldin badu badakizue, Iruñeko alkatek ez dutela luzerako etorkizunik izaten, ezta? Hori izango da, nik dakidana baino gehiago dakitelako. Ideologizatua ez dakit nola deitu daiteken pertsona edo talde bat bakarrik hizkuntza batean abesten duelako. Badira hor Belen Agirera bezalako artistak, bada Eldrogaz baita ere, badago Gorka Urbizu, benetan, hoiek dira momentu honetan Navarraren bezalako aretoak jende gaztearekin betetzen ari diren taldeak. Noski, pentsatzen dut, Danero eta Alba Iruñeko Pepeko zinegotzik beste gusto batzuk izango dituztela, baina, haiek ere seguro nago beste toki batzuetan haien neurriko taldeak topatuko dituztela. Hori du San Ferminek hori dute, ez denentzako programazioa dagoela toki guztietan. Osea, ez baduzu hori gustoko, izango duzu gustoko adibidez, konpainia kalean egiten dena, edo foruen enparantzan egiten dela programa ezberdinak daude, toki ezberdinetan, eta jende ezberdinarentzako. Eta ala bazan eta ez bazan, atera daitezela kontzertu hauek Iruñeko Gaztelu plazan. Vaya chama al ángel de Ararar, le echa una plegaria para que no vuelvas más. Y me da igual, chiqui, me da igual, mientras tenga a mis primos un poquito de fumar. Yepa. No sé dónde se esconde mi musa, que abusa y me usa y no sabe dónde está, no sabe dónde va, no sé dónde se... Que no, esto no funciona así, que hay que darle fuerza, a ver si nos sale.
esango duzu, gaur oso musikari gatozela eta azpidatzi askorekin, tira, hala etorri zaigu gaurko eguna, Chill Mafiakoen bertsio zirikatzaile horretan musikari euskaldunak ikusi ditugu, baina tira, joko festa honetan azken txanpau goazen Euskal Metropoli batetik, beste Euskal Metropolira, Bilbo handira, eta Bilbo handiko memoria historikoari tartetxo bat ematera. Entzun dituzuenak Santurtziko abesbatzakoak dira. Eta zertan ibili ote dira azken festa hauetan. Deigarria egin zaigu eta sareetatik erreskatatu, arrantzatu berri dugu, hainbatek eman diotelako tartea. Zergatik? Eskorbuto talde mitikoaren bertsioa indutelako, koru bertsioa, eta honezkero ezkerraldeko punkien elkargune izateko prestutasuna adierazi duena bertako abesbatza gaurko zonekin esango dizuegu adio. Polizia asko eta festa gutxi, tira, horrek ere badakar eztabaida, gai aktuala, orain Eskorbuto talde handiak bere garaian mahai gainean jarritakoa, gazte belaunaldi oso baten ikur, eta baita sufrikarioaren lagin ere, tira, bagoaz gaurko doinu on hauen artean, bihar bueltan gatoz, ezaztu, osteguna, kolpez kolpe, antenatikat bihar ere hemen izan, Gabon pasa.